Zer da arnaza eguna? Ba, arnaza elkartaren eguna. Arnaza elkartea fibrosi kristikoa duten aurren zenideen elkartea da. Ondaro, larun batea, goiz-goizetik ilundu arte, jolaza, kantua, kalejira, dantzak, sardizana, eta ratxaldean, irrien lagunekin, zatoz jolaztera ikuskizuna. Ene, eta oloieran argazki erratoia. Arnaza emanez, arnaz hartuko dugu! Hori da, guztio! Hau, arnaza! Anima zaite!